Hola, zuek, txemo dugu ez espaldiko, demoratxo bat egon naiz pixkat desagertuta, deskantzuan egon naiz, deskantzuan YouTubeetik, parte pila bat lan eukidot, baina, banekixen abendua potente etorriko ez dala, klaro, aste honak datoz, hori ez dakixen handako zedan, da, batez jo YouTuber estatu batu harrek eta holan eitzen den gauza bat da, berez da blogmas, dala gabonetan, berez da, zure eguneko blog bat, eguneko igotzen duzu blog bat. Baina, klaro, niri hori txekat super astuna, igual egun guztia, grabatzia egun baten aldoz eduki edukixo, baina danetan, ez. Orduan ikitzen dut, asteka. Gauzia da gaur dala, bendu bat, ostirala, eta hasiko naiz asteburuakin, asteburuko lehenengo blog masa ingo dut, eta gero ya datorren astean, aste guztikoa. Dauzkaten, gabonetako egutegisek dira hau, dala teiena, de tez, bekiz markakoa dala, eta menatzean jartzen dutu nola inteiak, eta bestia da hau, haundi hau, Sens markakoa, eta, procedemos a la abrisió. Pentsatzen dala una monada, a ver, green tea hibiscus. Bultzatxua. Usain nuna dauka. Laster hartuko dut. Eta, oin, txabaldoko hau. Ez que honek kriston ilusinua edo. Zaborten doza, porque behitu zelako ondixea. Así que, a ver. Guazen topatzera lehenengo eguna. Venga, ingot mitiko jendeak itxen da bena. Zuek ikuzik adazuen ik baino lehen hau. Venga, guazen eta aratzera, a ver zedan. Badakit hogei edo amairuan dagoela una esponja. Eta hau da Softening Hand Cream. Tamainua ondo dago, poltsan eramateko. Ez que, claro, nago grabatzen YouTuberako eta TikTokerako batera. Guazen probatzera, como huele la crema. Poetia bai morea, jarraitzen kalendarixoan estetikia, hori oso a favor, a ver. Huele a crema de manos normal. Pero bueno, nos viene bien, itxen da benutxerako. Hola, zuek, zimo duz. Gabon, ikustu ez da zue hau ez dala nire betiko etxiga. Eta nire betiko bijamia bez. Azte buru ondan etorri naizelako nire aitakin kanalesera. Eta, hemengo etxean gare. Igual, oindala urte bete edo ez nintzela etortzen eta super guai. Eta hori, beneukan, indala 3.000 zikloko pijama bat, eta nire lehengo batiak ilusion max. Zuek, egunon. Goiaz ikusten dozu egura deixa dara una mierda. Gaur mikro hartu dut, bestela ez da zerrentzun bihar. Eta hori bagoiaz, oin merkaura, eta gero ergatik ustera. Así que gurekin zatozte. Behitu zuek, hemen erosten dugu gaztaia. Eta ni txikitan betzatzen eran gaztaia hau, zegoela pasauta, baina ez hola da evidentemente, eta dago super ona. Gaur superpuesto gutxi dari, lehen askoz gaixo gogoten zia, baina klaro eski gura aldixa. Eros ditugu ya gaztaiak, nire eta erositota gaztaia bergara guztiai. Flipante, gero erakutzuko zuetu zenbat gaztai erosio gogun, otro nivel. Eta, hori, itxen dago, kriston zaparragia, ota hundixe itxen dago bai, eta hori, eta niri okorri dibujat, gonia jaztia, baina mediekin biharrian lehotartuekin, eta orduan goxitu hau nago. Eta oin goiaz, gareka bezen dela salen, hemen egin dugula erosketak, eta goiaz ikustera Barcena Mayor, porque nien ez gonen mi vida, eta esaten dabe dala oso politxa, en plan, hola, pixkat medieval bezala, eta hori ikustera goiz, eta bazkalduko, supongo. Hemen azten da gure aventuria Barcena Mayor. Eurixa, baina eguzkixa bai. Errixa gabiz ikusten, oin ate hartu egin dago eta eguzkixa erten da eta eguzkitan egoten da super ondo.
baina bestela, hotzitzen dugu. Eta herrixa, hori, politxa da, sin más. Behitu, zelako etxe politxa. Behitu hau, ze politxa dan. A ber, hau uste dugu dala askia, en plan, erropia garbitzekoa. Las lavanderas, centro de interpretación, a ver. Hostia, qué susto. Ez que behitu, zelako biztak. Alde honetan baina bestian gehiago. Gainera guzkisa jote hau. Hor dago restaurante bat. Hor beste bat. Hola zuek, edo herriga, mengo tabernan mitiko batera manten da binez. Eta eman dozkue, eskatu dugu ardo zuritxa. Lehenko tabernan zuen super txarra. Tengoan hona, eta eman dozkue saldia. Nien eizaldian fana, auritz badakitzu baiet, eta inbixia emango zu. Zuek etorri gabez kaltzera leku batera, aita, ¿cómo se llama? La Solana deitzen da leku batera. Kriston menua dauke, eta nago hemen kalefazioan duan super rondo. Nik lehenengorako eskatu dut crepes de txangurro, eta nire aitak arrain sopia. Tía María, si estás viendo esto, nos hemos acordado de ti, sopa de pescado. Flipau zinkie, con la pinta, beitu hau nire aitana. Súper hondo, Ya más tiene cebolla eso, Hola zuek, egunon. Magariako txigun berriro. Goia zelako oin kartezera, atzesan otzuen denta horretara. Porque nos encontramos. Ikusi duzue, ez zelako biztazak gure etxetik orgoizian, ez que increíble. Eta hori, gaur itzen da Kriston tienpazua, alzoskurna atoin, baina sorpresa baiz. Eta hori Kriston eta itzen da gaur bai. Que berez logikoa da, baina bueno. Heldu gaia una almacenetara, eta ikusi dugu kotxe bat, distrozauta ez urrengoa, horren onduan aparkau dugu, así que gererako etzuet, flipante. Dago bat zabalik eta bixak nahi genunak jun itxita dare ondio, baina marte hortan zabaltzen dabe, así que ontsa jungoa. Beitu, hau da, esan dutzueten kotxi, increíble, ostion, dauzkala airbagak eta dana saltauta, eski flipante. Bixak, beitu. Beitu, da, etxeko patxarana, eta dago dana, flipante max. Beitu dago la Navarra, etxeko patxarana. Eta erakutsi betuet erositxuten gauzak. Lehenengo, eraztun hau, egurrezkoa, que mira, cuando se quiera enfocar. Hau erosnean, los tojosen, dala, herri bat galduta, ikusten juten bakurroa horrek, horko, postutxo baten. Eta gero, hau, erosnean, Barzena Maiorren. Alixe eta Mairi bai erosi jateela, gauzatxo bat bakoitzai. Eta gero gaur, erosi ditut kamiseta bat eta jertze bat, aparte, gaietak eta erosi dugu, baina, hori ez da ininteresantia. Beitu. Diabixak, loreak mendianekoak, niri, sinceramente, me encantan. Kamisetia da hau, ez dakete ondo ikusten dan, holan diseinua. Eta balio zeban, ez daketzen balio zeban, baina nik erosi dut 8 eurotan. Eta, gero, erosi dut jertze hau urdina, bebai, zendamen, markia, originalak dia benetan. Jertze hau basikoa, urdin elektrikoa. Balio zebala, 16 edo 18 euro, ez dakit. Hori, berez ez dakit zenbatu balio zeban, baina segura asko ez gehiago. Eta, nola, klaro, asteburuan kanpuen egonga, eta
Tio, me está rayando, se basta enfokatzen. Arola. Nola, asteburuan kanpoan egongan ez ditu zabaldu nire kalendarixuak, orduan mendaukat zabaltzeko. A ber, sentiditzen dut TikToken ez diagongo, porque ez gorra hau erbit kamaretara. Atzokua Lavender Cray. Baitxura hona dauka, bestia lehenengo egunekua jaten guztau. Sinceramente. Nahiko eskasa esan. Eta, a ber, hirugarrena. Forest Street, ai, hau egon bida superrona. Bai. A ber, eta oin, guazen, zabaltzera. Kalendarixo ondixia. Ez que hau, me encanta, es que benetan, tío, es que behitu. Enormia da, me siento influencer de verdad. Venga, bigarren eguna. Atzokua. Uy, mira, esfoliante de cara, pues qué bien, porque gastauta neukan. Osa, tamainoak nire ustez datos super ondo. Coloriak me encantan, bastante ni. Eta hiru que está al lado. Mira, pues qué bien el conjunto, bata esfoliante eta bestia limpiador. Es que, mira. Esta monadita, pues es que perfecto, perfecto, super ondo. Ematen dozta como bizitako pereza ondixen egirteziak, zeitzen dau kristonotza. Eta negoan mitxian kalefazioak, super ondo. Baina, klaro, zarakin geratu nahiz eta pues kalera noia. Irtete zanien eta ja, zerua baltza dagonean. Y yo no tengo resaca, Kriston txarro, tia. O sea, es la normal. Kompara zure buruakin Polanco. Es que... Hostia.